Gure politikagintzaren esparrurik importanteena niretzako izan behar da, herri eraikina balin badugu, herritarrengana gerturatzea eta herritarren konfiantza berreskuratzea. Hori da, une honetan daukagun, eskuartean daukagun, lanik importanteena nire ustez. Guk, umil, heldu genion lan horri. Eta martxan jarri genuen, lehenago aipatu da, Xabierrek aipatu du, jarri genuen martxan etorkizuna eraikiz. Etorkizuna eraikizek egiten duena da, jendearentzako eta gizarte honentzako, Gipuzkoarentzako, funtsezkoak, etorkizuneko erronka nagusiak diren arlo guzti horietan, lanean ipini agenda politiko berri bat. Eta agenda politiko horretan, inkorporatu gure gizartea. Beraz, elkarlan bat gauzatzea da guretzako helburua. Auzolanean jardutea gizartearekin batera, Gipuzkoako hiritarrekin batera. Hori da, etorkizuna eraikiz. Etorkizunari aurre egin, etorkizuneko erronka nagusiei aurre egin, baina gizartearekin modu partekatuan. Hori martxan jarri genuen. Eta niretzako mesfidantza hori gainditzeko hori da erremedio bakarra. Jendearen gara gerturatu eta jendearekin elkarlan bat eta auzola bat martxan jarri. Eta hori da, orain arte behintzet, legealdi honetan burutu dugun erronka importanteena. Etorkizuna eraikiz.